eta 12. bertako ekintzaile eta ikerlariak izango ditugu bertan. Gaurko ekitaldi honetan, gero Faustino Mujikak egingo dizkioe aurkezpena, eta ziklo honetan gelditzen zaizkigu beste bi ekintza. Alde batetik daukagu hemen erakusketa gero ikusi nahi badezue, daukagu baitare argazki lehiaketa, eta datorren ostiralean Jose Maria Pitarke Zig Nanoguneko zuzendari izango dugu bertan, nanozientziaren inguruan hitz egiten. Txikiaren erronka edo deitzen don hortan. Eta gaurkoan, bakar-bakarrik sarrera egiteko, normalean izlariak aurkezten ditugu, eta hori Faustino kingo doni baino desente hobe. Baina honi gaur Faustino nahi dizuet aurkeztu. Eta hori da nire lana gaur Faustino. Hain zuzen ere, etxekoak askotan ez ditugulako behar bezala baloratzen. Eta bueno, Faustino katedraduna da, EHUko Ingenieritza Fakultatean. Eta gainera, aipatu beharra dizuet, Stanfordek urtero ateratzen dola zerrenda bat ikerlariena, eta 102 edo ikerlari aipatuena, zita gehiena dituztenak jasotzen dituzte bertan, eta bueno, aurtengoan zerrenda hortara Euskal Herriko Unibertsitateak 150 persona aportatu ditu nolabait, eta esan barra daukago aharro Faustino hoien artean dagoela. Beraz, nik horixe esan nahi nun dana jakiteko zeinek ingo don gaurko aurkezpena. Eta hoi dan esan da gero igual ni erretiroen beharko nintzateke ez da, zen nire kurrikuluna oso eskasa da. Venga, bueno, nahi dezuenean. Bueno, eskerrik asko, Jose Luis. Hitz horiengatik pixka bat sailkapena esan du eta esan beharra dago egiaren aldera 150 horietan, 150 garrena naizela, baina hala ere oso pozik nagoela. Bueno, gaurko hitzaldiekin hasita, lehenengo izlaria Naike Salvador Moreno da, bera biologian lizentziatu zen Madriden, ondoren master bat egin zuen agronomoen Unibertsitate Politeknikoan, ingenieria agronomoen eskolan, eta gero doktoretza tesi egin zuen biologia molekularrarekin, genetikoarekin erlazionatuta, eta pixka bat gaur berak bere ibilbidea, gauz horietan guztietan, estatu batuetan egonda, hainbat herrialdetan egonda, eta bere ibilbidea kontatuko digu. Nahi duzunean zurea da hitza. Arratsaldeon, pues soy Naike Salvador y eso, como ha dicho Faustino, os voy a contar un poco mi carrera científica y cómo eso me ha llevado a empezar el proyecto en el que estoy trabajando ahora. Yo soy bióloga molecular. ¿Eso qué es? A lo mejor os viene a la cabeza el típico científico loco, pero en realidad la biología molecular explica los procesos de la vida estudiando sus componentes. Sobre todo se ha centrado en proteínas y ácidos nucleicos, y entre los ácidos nucleicos principalmente el ADN, aunque últimamente el ARN también pues, está cobrando su importancia. Pero yendo hacia atrás, ¿cómo empecé todo? Yo hice la carrera de biología en la Universidad Complutense de Madrid, que es este edificio gigante de aquí y el pequeñito de aquí, que cuando llegué allí, o sea, siendo de Beasain, llegué allí, vi esta mole y dije, ay madre, ¿dónde he venido? Pero bueno, luego le cogí confianza y me quedé allí a hacer la tesis, en el departamento de genética, identificando genes de tolerancia al aluminio. ¿Por qué es importante el aluminio? Pues hoy en día, con la contaminación, la lluvia ácida, los suelos son cada vez más ácidos. Y en estos suelos ácidos el aluminio se disuelve y hace que es muy tóxico para las plantas no crecen. Entonces, estudiábamos cereales, que hay algunos que son muy tolerantes y otros son sensibles. Entonces, comparábamos los que son tolerantes y los sensibles y identificábamos a qué genes se debía esa diferencia. Hacia el final de mi tesis hice una estancia en Australia, en el CSIRO o Centro de Investigación Científica y Tecnológica de la Commonwealth. Allí
no había ninguna restricción económica. Entonces, cuando yo llegué allí, mi jefe me dijo, aquí puedes hacer todas las PCRs cuantitativas que quieras. Y para que os hagáis una idea, si en Madrid me dejaban hacer una PCR a la semana, aquí hice 3 al día. Una vez terminada la tesis, me fui de postdoc a Estados Unidos, al hospital llamado Wake Forest Baptist Medical Center, que es el que veis en la imagen. Todo esto era el hospital. O sea, sí, cuando fui a Madrid aluciné con el tamaño de las cosas. Imaginaos cómo me quedé cuando llegué aquí y vi que el hospital eran 9 edificios. Teníamos hasta un minibús para ir de un edificio a otro. En Estados Unidos se invierte muchísimo dinero en ciencia. Las instalaciones que teníamos allí eran increíbles. Teníamos un microscopio confocal que era pues, como la mitad de esta sala. Y mi grupo, aunque era pequeño, tenía su propio microscopio de fluorescencia. Allí me especialicé en cultivo celular y microscopía. Trabajé con todo tipo de células humanas, de hueso, de sangre, de mama, normales, de cáncer. Aquí en la imagen podéis ver un cultivo de células de mama. No se ve muy bien, pero estas líneas rojas delimitan cada célula. Esto sería una célula y los puntitos azules, el punto azul, esto es el núcleo, que es donde estaría el ADN. Y en la imagen de aquí al lado es un ejemplo de cómo trabajábamos pues, con células individuales, este es el núcleo, y con el láser del microscopio les hacíamos esos puntitos y estudiábamos cómo se movían, para ver, pues dependiendo de si tenía daño en el ADN o no, pues cómo la difusión de ese ADN era diferente. Allí estudié cómo el daño en el ADN se relaciona con la iniciación del cáncer. Por ejemplo, os voy a contar un proyecto que teníamos sobre cómo podíamos detectar ese daño en el ADN en niños. Porque pues, en las zonas rurales de allí es muy común pues, que los padres y eso trabajen pues, en el campo y con niveles de pesticidas muy altos, que incluso pasan a sus hijos. Entonces desarrollamos un método que era poniéndoles una bandita de detección de químicos y luego extrayéndoles pelo a esos niños, analizábamos cuánto daño de ADN tenían en el bulbo, que es si arrancáis un pelo en la parte redondita del final, entonces cuánto daño en el ADN tenía y se correlacionaba la exposición de pesticidas con el daño que tenían los niños en el pelo. Mi segundo postdoc lo hice en Portugal, en el Instituto de Medicina Molecular. En este caso, trabajé con músculo esquelético, que es un tejido que rara vez desarrolla cáncer. ¿Por qué? Bueno, pues lo que hacíamos para responder a esa pregunta era diferenciábamos células, pues las células normalmente tienen un núcleo y su citoplasma a su alrededor. Entonces, lo que hacíamos al diferenciar las células musculares se juntan unas a otras y generan estos tubos que luego en el músculo se van poniendo uno al lado del otro y así se genera todo el músculo. Bueno, pues nosotros trabajábamos con, por decir, un tubo individual de estos y dañábamos uno de los núcleos. Y luego veíamos cómo se desarrollaba pues, esa célula, cómo respondía a ese daño. ¿Y ahora qué? Como probablemente sabéis, la investigación científica investiga en ratones. Y esto es un error. Éticamente y porque humanos y ratones somos muy diferentes. Tengo un amigo que siempre cuenta, yo he curado el cáncer 3 veces en ratones. Lo que pasa es que si tú estás investigando en ratones, curas el cáncer en ratones. Por eso, en el proyecto yo he propuesto que investiguemos en humanos. No que hagamos experimentos en humanos, sino que utilicemos organoides combinados con sistemas de microfluidos.
Los organoides, ¿qué son? Son versiones pequeñitas de los órganos que se obtienen a partir de unas pocas células, pues, de pacientes o líneas celulares. Es una tecnología que ya lleva cierto tiempo en auge y se han conseguido organoides de casi todos los tejidos. Los más avanzados son intestino, pulmón y cerebro. Estos organoides se meten en chips, en los huequitos estos, y el sistema de microfluidos es el que los conecta. El proyecto que he empezado ahora en Biodonostia es sobre cáncer de mama. Más concretamente, la metástasis. Queremos estudiar la metástasis en el cáncer de mama. En la mama, las células están organizadas formando estructuras circulares que se llaman acini. Entonces, nuestro plan es cultivar estas células en un gel que imite la mama humana y luego estudiar cómo esas células de cáncer migran a través de esta barrera de células epiteliales, que es lo que pasa en la realidad en el primer paso de la metástasis, que se llama invasión. En un segundo módulo imitaremos el nicho metastático y veremos cómo las células de cáncer de mama van por los capilares de sangre hasta colonizar ese nicho, pues, que estará imitando el hueso humano. Finalmente, uniremos estos sistemas mediante un sistema de microfluidos. El objetivo final es crear un dispositivo de medicina personalizada. Esto es, si a una persona le diagnostican cáncer, ser capaces de coger células de esa persona, meterlas en el chip y testar las terapias en el chip para ver para esa persona, esas células, a qué terapia van a responder mejor. Porque hoy en día normalmente lo que se hace es, pues hay un estándar de terapia, entonces tienes esto y te tratan. ¿Qué no funciona? Lo cambian. De esta forma podríamos como ahorrar esos pasos y testarlo aquí. Si tenéis alguna pregunta. ¿Está en activo esto ahora? El proyecto, sí, lo he empezado hace, pues eso, un mes y algo. He empezado el proyecto, el último. Pues a ver, es experimental. Entonces, primero tenemos que poner a punto el sistema y después ya empezaremos con las células de pacientes. Pero, o sea, es un proceso un poco largo porque hay como estandarizarlo el sistema. No vale que yo diga, pues ya lo tengo y entonces me dan células. No, también hace falta pedir permisos a los pacientes, hay burocracia. Normalmente, desde que se saca a la luz un sistema que sirve, suele ser como 10 años. Galdera gehiago, más preguntas. Neike, nos has comentado, has estado en un montón de sitios investigando, hemos visto hospitales enormes, hemos visto centros de investigación, etc. ¿En qué nivel estamos ahora que has vuelto aquí a casa? O sea, ¿en qué nivel estamos aquí respecto al mundo? Sí, quiero decir, ¿cómo te encuentras tú aquí investigando en este momento? Bueno, depende con quién compares, pero van lentas las cosas, yo diría. O sea, no estamos al nivel de Estados Unidos. Tampoco voy a decir, pero no sé, 5 años de diferencia, más o menos, por poner. Pero todo, al final, depende. O sea, el hecho es que hay que meter más dinero en investigación porque cuanto más dinero hay, más rápido avanzas. O sea, luego no es por tener más investigación o ir más rápido vas a curar el cáncer antes. Solo necesitas la idea apropiada. Si tú tienes la idea apropiada y te la financian, da igual el país en el que estés, porque luego si funciona, eso se copia en todo el mundo. O sea,
La cosa es que Estados Unidos invierte tanto que al final muchos ensayos clínicos están todavía solo en Estados Unidos, porque un ensayo clínico al final no sabe si va a funcionar, sí, no, a veces sí, pero o sea, tienen como más abanico. Luego, si algo funcionase en Estados Unidos, lo traerían aquí, claro. Pero... Kaixo, viendo que profesionalmente has podido viajar en muchos países y has vuelto ahora, ¿te ves que la carrera puede seguir de nuevo en otros países o piensas seguir por aquí? Pues eso depende, eso depende un poco de lo de la financiación. O sea, si yo aquí tengo proyectos e ideas que me los financian, me quedo. En el momento en el que a mí me digan, pues no hay dinero, no sé qué, pues me iré. ¿Otras preguntas? ¿Cuánta gente estáis trabajando en este proyecto? ¿Es como nos explica lo que estáis trabajando? Pues por ahora yo y un becario. Pero bueno, o sea, al final, yo lo que sí que estoy intentando es, porque, como os he comentado, hay gente trabajando en organismos por todo el mundo, pues colaborar con otros que a lo mejor estén más avanzados en el, no sé qué sé, porque el GER también es otra parte importante, no solo el organoide. Pues, si yo hago el GER y vosotros el organoide, no sé qué, lo combinamos y así también se avanza la empresa. Pero sí, o sea, al final, si te dan poco dinero, no puedes tener un equipo grande. Sería genial si tienes 10 personas. Pero existe esa colaboración entre diferentes investigadores en diferentes sitios, por ejemplo, el trabajo que estás realizando tú, otra gente que esté trabajando en cosas similares. ¿Habláis entre vosotros o compartís? Sí, a ver, sí hablamos, pero también es verdad que hay mucha gente que luego no comparte, porque claro, también, o sea, colaboramos, pero si no colaboras, los que no colaboran contigo son competencia. Entonces, pero normalmente, o sea, cuando es relacionado con pacientes y todo, interesa colaborar para avanzar lo antes posible. Nadie quiere, ay, no, lo voy a mantener en secreto no sé cuánto tiempo y que se muera un montón de gente. No. O sea, en general la gente de este campo es muy de, venga, pues colaboramos, no sé qué, para avanzar. ¿Alguna pregunta más? Bueno, yo tengo preguntas, pero si el público... Yo, primero, la duda que me queda es ¿cuánto tiempo estuviste en Estados Unidos y en Portugal, en cada sitio? Los postdoc han sido, pues en Estados Unidos 3 años y en Portugal 2 y algo. Suelen ser de 3 años los postdocs, sí, normalmente. La otra duda que me queda, nos has contado muchas cosas y muy interesantes. Esta pregunta es sobre algo que no nos has contado, pero que está en tu presentación. Hiciste la tesis sobre el estrés abiótico. ¿Nos podías contar un poco qué es el estrés abiótico de las plantas? Porque a mí me ha llamado la atención el nombre de estrés en vegetales. Sí, es lo que he dicho al principio. O sea, al final las plantas también tienen estrés. O sea, si tú no riegas una planta, esa planta tiene estrés hídrico. Entonces, estrés abiótico en este caso es la toxicidad del aluminio. O sea, si una planta está en un suelo sin aluminio, crece bien. Si está en un suelo con aluminio, que es básico, bueno, pero en el momento en el que se acidifica y se disuelve el aluminio, es muy, muy tóxico. O sea, hay muy pocas plantas que toleran ese aluminio. El centeno es una que sí que tolera bien, entonces compara la cebada muy mal, o sea, es muy, muy sensible a eso. Entonces son cultivos que se hacen, o sea, importantes en el mundo. El arroz también hay algunos que son tolerantes, pero casi todos muy sensibles. Joder, imagínate en China que hacen sin arroz. Entonces estaban intentando eso, encontrar genes de tolerancia. No, vamos a hacer un cruce tal con centeno, a ver si cogemos esos genes. Muy bien. ¿Alguna pregunta más? Bueno, besterik ez bada, bukatutzat emango dugu zure hitzaldia, mila esker. Eskerrik asko. Zure hitzaldiagatik. Bueno, hurrengo hizlaria, Amaia Iturrio Zabala, bera industri diseinuan ingenieri teknikoa da, Mondragon Unibertsitatetik. Ondoren fabrikazioarekin erlazionatutako 2 master egin zituen, eta gaur egun Lorteken dago soldadurarekin erlazionatutako, pentsatzen dut, doktoretza tesi bat egiten Lorteken eta Euskal Herriko Unibertsitateko Ingenieritza Mekanikako departamentuaren elkarlan batean. Nahi duzunean?
interpretu naiz, eta zinu esan dutela lorteken jenerlan interlari bezala. Eta, pixkat gaur kontatu ditutena izango da, gaur egun naizen hau izan arte, iritsi arte indeten ibilbidea, bai akademikoa eta bai lan esperientzia. Pixkat jarraituko duten bidea izango da egin dituten ikasketak eta lan esperientzia, eta hortako egin dut nire ibilbideen denbora lerroa edo. Eta, pixkat nire ibilbidea hasi zen industri diseinuko ingenieritza teknikoko ikasketakin Mondragon Unibertsitaten. Ikasketa hauen helburu zein da, inguratzen gaituzten produktuei forma ematean eta pertsonen eguneroko bizitza erraztean, ez? Datza. Hau ikasteko nire arrazoiak izan ziren, alde batetik marrazketa asko gustatzen zitzaiten, eta beste aldetik produktu bat hasieratik sortzek dakarren erronka hoi motivazio bat zen netzako. Eta, ingenieritza honetan ikusi nuen pixkat produktun diseinutik merkatua iritsi arteko bide guztien daun prozesu ikasteko aukera ematen zitela, ez? Orduan, ikasketa hauen amaieran sorkuntza prozesuetan eta produktuen fabrikazioan, diseinuan, garapenean eta merkaturatzean aditu bihurtu nitzela esan daike. Karrera amaierako proiektue izan zen, karrera bukatzeko azkeneko pausoa, eta aldi beren izan zen nire lehenengo kontaktue ikerketa mundukin. Karrera amaierako lana, gaur egun nire lantokidan lorteken burutu nun, eta lan honen tituloa Diseño y fabricación de implantes médicos a medida mediante fusión selectiva por láser izan zen. Fusión selectiva por láser edo SLM prozesue gaur egun oso famatu die irudeko impresorak plastikozko, dantzeko zerbait, baina lehen gai bezala hauts metalikoa erabiltzen du. Eta, nire proiektu hontan, beste zenbait implanteen arten, hor iruditan ikusten duzuen bezala, mandibula baten implanteen diseinua eta fabrikazioa ingendun. Prozesue pixkat izan zen, paziente baten tomografitatik hasi, mandibulako behartzun zatin forma hartu, behar gendun diseinu pertsonalizatu egin, eta gero hau SLM bidez fabrikatu. Azkenen, SLM bidez fabrikatzeko, prozesu honetan eragiten duten parametron azterketa bat imarra izan gendun, eta azterketa horren ondorioz eta diseinu eukitako fabrikatu ingendun. Ze onura dauzke prozesu honek mekanizatu prozesu konbentzional batetik? Alde batetik, pieza pertsonalizatu fabrikatu ditzazkeula, materialan aurreztu iten deula, ez geha totxo metaliko batetik hasten, baizik eta hautxe da, eta gaina erabiltzen ez da hautxoi bertziklatza dago, eta denbora nebaiz, denbora gutxigo behar dugu, prozesu osoa kontutan hartu ezkeo, denbora gutxigo behar dugu prozesu hau erabilita. Karrera amaierako lan honek balio izan ziten bai akademikoki eta pertsonalki, oso esperientzi positiboa izan zen. Esan bezala, ikerketa munduen ere begia aurren azaldu zen, ordu arte sekulan pentsatu ez duna edo nire burunetzan existitzen ez, ikerketa mundue. Eta, lan honekin azaldu zen, eta ikusi nun, proiektun zehar ateatzen erronkak, eta erronka hoi aurreiteko aukera hoi, motivatu itxezitela bezala. Baina, hau ja lan hau bukatu zen, eta ikusi nun mundu honetan jarraitzeko nire bai fabrikazioarekiko eta materialekiko ezagutza handitu imar nitula. Eta hortako, nire urrungo pausoa izan zen, Nafarroko Unibertsitate Publikoan master bat itea. Masterra material eta fabrikazioan ingenieritzako masterra zen. Esan bezala, honen helburu izan zen, materiala eta fabrikazio neuken ezagutza hortan sakontzea. Eta, naiz da, ikerketa oso politeta, ikastetze pixka nekatzen hasitan egon, eta lan mundua behi da hasi nintzen. Eta, nire lehenengo esperientzia izanez, ez duen ez da behidatu oso irikien egon, zetorren edozein lan mota horta. Orduan, 2012-2016 urte bitartetan, bi enpresatan egin nun lana,
Alde batetik Ezkioko Main Fundizionen kaskara enpresan inun lana komertzial bezala, eta ondoren Urnietako Usio Zipiranga enpresan ofizina teknikon diseinatzaile bezala. Lan esperientzia hauetatik esan daiketena da, asko ikasi nula baita, komertzial bezala lan haitek bezeroki harremanak nola izan bardien erakutsi ziten. Nik Europa bida genuen lana, Europako merkatukin, eta egi esan baita ikasten duzu ez, herrialde guztik ez diela berdinak, eta bakoitza bere ohiturak eta bere kultura daukela, eta bere izi behar dela baita behaiekiko harremana. Eta beste enpresan, ofizina tekniko baten lan haitek eman ziten aukera izan zen, produkziotik gertu gozeon lan bat itea, eta mundu hori baita ezautzeko aukera eukin nun. Baina, esperientzia oso onak izan ziren, baina beti neuken hor ikerketa mundu hori, lorteken indako lan hori, eta 2006an lorteketik dei bat jaso nun, eta aukera eukin nun lortekea bueltatzeko ikertzaile lanak itea. Eta, 2006tik gaur arte, lorteken ikertzaile bezala lanen nahi naiz. Lortekek dauzken bai soldadura prozesu eta bai fabrikazio gehigarriko prozesu ezberdinetan lan hain dut, ikerketan ikertzaile bezala eta ikertzaile nagusei laguntzen. Eta horren eredu, horre ikusten dituzuen lan hoien argitalpenetan lanin izana. Eta, pixkat, igual gehiengok lortek ezautuko zuen, baina pixkat baita azaldu nahi dut lortek zer dan. Lortek Ordizin dagoen ikerketa zentrua da, 2002 urtean sortu zen, soldadura eta materialekiko esperientzie o esperteiza dauke, eta oso garrantzitsue da olako zentru teknologikoa bat hemen goierren eukitzea, azkenen gure ingurun, enpresa asko daude metalan ingurun lana egiten duenak, eta gure lana helburua da, bai soldadura eta bai materialetan ezagutza sortzea, eta ezagutza hori inguruko enpresa eta transferitzea. Esan deten bezala, 2002 sortu zen lortek, orduan 15 bat lagun edo langile ziren lanen, eta 20 urte behan dugu, 83 langile gea bertan, eta horietatik 27,7 doktore die. Lorteken diru sarrerai dagokionez, aldi batetik konbokatoria ezberdinetan proiektu proposamenak egiten ditu eta hortik etortzen zaigun diru laguntzakin gure ikerketa prozesuk aurrea ematen ditu, eta baita enpresa ezberdinek ikerketak egiteko kontratatzen gaituzten. Eta proiektuei dagokienez, oaintxe lorteken 108 proiektu dauzko aktibo, eta horietatik 6 proiektu europearretan liderrak lortek da. Lorteken 3 ikerketa talde daude, teknologia digitalen ikerketa taldea, lotura teknologikoen ikerketa taldea, eta fabrikazio gehigarri metalikoko ikerketa taldea. Eta nik gaur egun azkeneko talde hortan iten dut lana, uan fabrikazio prozesu azkeneko urtetan gehien bat. Eta, berriz zen ere denbora lerronta itzulita, esan bezala, 2006an hasi nintzen lorteken lanen, baina, nire perfilegatik, beti beste ikertzaile batzu hilaguntzen eta hola ez. Eta 2018 ikusi nun, pixkat pauso gehiago eman nahi nula nire karreran. Eta erabaki nun, doktora hautza bat inahi nula. Baina, doktora hautza iteko, master bat ikasi barren nuken, falta zitzaizkiten kredito batzuk lortzeko, eta baita, aprobetxatu nahi nun, berriz, nire fabrikaziokiko ezagutza handitzeko. Eta hortako, UNED unibertsitateen fabrikazioko ingenieritza aurreratuko masterra ikasi nun. Master hontan, egia esan, doktora hautza behi daun master bada, eta metodologigatik eta gero doktora hautzan baliogarrik izango zaizkiten teknikak eta ikasteko aukera izan nun. Eta doktora hautza bat behar ez zer dan eta ere bai, zenbait ikasgaietan esplikatzen zitzaigun. Eta, gaur egun zer? Gaur egun eta lehen urtetik hasita, lorteken langile izatez gain, doktora hautza iten hasita nago, Euskal Herriko Unibertsitateko ingenieritza mekanikoko programan barrun.
Tituloa luze xamarra da, baina, bueno, esan ninguet. Análisis de la influencia de las estrategias de deposición y la composición química en el estado tensional y la microestructura de la aleación metálica ínbar en la fabricación aditiva mediante arco eléctrico behilo. Bueno, oso luzea da, baina doktora hautza honek aukera emango eta azkenen, uan fabrikazio prozesun ezagutza sakon bat hartzeko, eta baita ínbar materialan nire ezagutza handitzeko. Uan prozesua fabrikazio gehigarriko prozesu bada, eta prozesu hontan arko soldadura erabiltzen da. Soldadurako deposiziok inez, pieza fabrikatzen juten da. Hor, eredu bezala ikusten duzuen erdiko pieza hortan, titaniozko pieza bada, Lorteken fabrikatu zadan dela urte batzuk, eta titanioa materiala oso errez oksidatzen den material bada, eta bideon ikusiko zuen bezala, Lortekek diseinatu zuen kaja hoi gas protekzioa hobea eukitzeko lokalki eta pieza ez oksidatzeko eremuetan. Ikusten duzuen bezala, uan prozesue soldadurako robot bada, eta robot horren puntan soldadurako zea bat dago, fuente badao, eta hoi juten da soldadurako deposizio egiten, eta horrela osatzen da pieza. Nere tesiko beste protagonista esan duten bezala ínbar materiala da. Ínbar materiala burnia eta nikelan arteko aleazioa da, eta bere ezaugarri nagusia da temperatura aldaketakin ez dula forma eta dimentsio aldaketaik eukitzen. Hoi gertatzen da nikelak 126ko aleazioa daukenen, kantidadea daukenen. Orduan, material hau zertako da ona, adibidez, moldetako. Moldetan temperatura aldaketa handik egoten die, eta dimentsio aldaketa ez eukitzek oso onuragarria da. Gero piezan, diseinu, fabrikazioan eta kalkulo batzuk ekiditen dizkigulako gehien bat. Inbarrak zein da bere pega edo, oso material garestia dela. Eta uan prozesue inbarrakin lotzen onura da, azkenen uan prozesuk materiala gutxigo erabiltzen dula, ez gea totxo batetik hasten, baizik eta bakarrik jartzen du materiala behar deun zonatan, eta orduan oso interesgarria da bina arteko lotura hori. Eta hau azkenen izangoa, urrungo urtetan lan aingo deten gai edo. Eta, bukatzeko, nire ikerketarekiko ikuspuntu eta etorkizunen nun ikusten aizen, ikerketa ezagutza berriak lortzea helburu duen ekintza da, eta gaur egun teknologia oso azkar doa aurrea, eta horren atzetik ikerketa asko dago. Eta, ikerketan kontutan izan behar ditugu baita etorkizuneko erronkak, eta gure proiektutan ardatz hartu behar dugu, energia murriztea, materialan erabilerare bai murriztea, eta CO2 isurketak bai kontutan izan behar ditugu. Etorkizunea begira ninun ikusten naizen, ikerketa mundu narituko den emakume zientzialari bezala ikusten naiz, eta doktora dutzan lortutako ikasketa eta esperientzetik proiektu ezberdinen buru ikusten naiz, nire jakin binorrekin eta gauza berrik ikasi eta ikertzeko gogorrekin aurrea iteko asmotan. Eta gero, galdera borobiloa bezala, ikerketa munduk badu etorkizuna gazte batentzat, nik esango nuke baietz. Baina pazientzi eta esfortzu handie suposatzen du. Azkenen ikerketa mundu, badakigu aurrea iteko bide asko hartu barra daudela, gaina bide gehienetan ez geha iristen guk nahi deun helburu horta, baina izan marga kostiente bide bakoitzetik ikasiko deula zerbait, eta hori azkenen onura da. Eta bestaldetik baita gazte batentzat esfortzu suposatzen du, gaur egunen karrera bukatu eta doktora hutsa bat egiten hasten den gazte batentzat baldintza ekonomikok ez die bate honak, eta nik ustet gaztek ikerketa bultzatzeko eta gaina jakinda ikerketak ze onura dakartzan gizarteai, esfortzu bat imarko gendukela baldintza ekonomikoiek aldatzeko. Eta, bukatzeko, gaur lankide batek esan dit esaldi bat, esan, gaur izan behar dut
gure ingurun dauzkeun gauza guztin atzen fabrikazioa eta materialan ikerketa dago. Asko Amaia, galderarik badago? Karrera mailerako proiektuan esan dezu hauts batzuk erabili zenitula, hauts batzuk ero funditu egiten zirenak eta haiekin fabrikazio aditibo sistema bat edo zen. Zer ziren, altzairuzko hautsak edo ze kombinazio ziren? Nere proiektun zehar, material desente aztertu nituen, baina justu horreak utxitu den implantek titaniozkoak ziren. Azkenen biokompatiblek izan barraukea eta titaniozko implantekin genituen. Baina bai, makina hortan altzairua, aluminioa, guain kobrezko proba batzuk egiten hasi de, baina hor hautsi azkenen laser bidez funditzen da eta hor kobrekin badare arazo batzuk, baina bai, material asko prozesatzea daude prozesu horren bidez. Bai. A ber, nik materialari buruz ez dakit asko, Osea, ez zer, de hecho. Baina, duda bat dauket. Iten die, o ikertzen die aleazio berrik, o nahasketa berrik, edo ja ia material guztik optimizauta dare. Eske lehen esan dezu, eguneko 36 edo lako zerbait nik elizan barrauka. Bai, hoi izan zan, dala urte desenteia deskubritu zuen gauza bat, azkenen burnie eguneko 36akin aleatze bazu nikelakin, hoi propietate berezioi dauke. Gaur egunen esperimentatzen den material berrikin, nik esan daiketena da, lorteken adibidez, bai ikertzen dela, oain arte soldagarrik ez dien materialen soldagarritasuna. Hoi adibidez, bai aidala ikertzen lortek. Eta oain arte, aleazio batzuk ziren ez soldagarrik, eta lorteken lortu die, zenbait aluminio adibidez, soldatzea. Bi lanildo nagusia aipatu dituzu zure doktoretza tesian, bat orain dilatazio koefiziente zeroko material horrekin, inbar horrekin erlazionatua, eta aurretik, fabrikazio gehigarria soldadura metodo baten bidez edo egitearena, ezta? Bi lerro nagusi horiek dira. Zein iruditzen zaizu, bat, interesgarriena eta B, produktiboena, publikazio edo patente aldetik. Ne irutzait, guan prozesun goendik lan asko daola iteko. Asko aida aurreatzen, baina nahi interesgarrena, eta igual baita nik fabrikazio prozesutan esperientzi gehiago auketelako, materialetan baino gehiago, interesgarriagoa irutzait fabrikazio prozesue. Hor gaina, komentatu duten bezala, pieza bat fabrikatzeakon materiala nola depositatzen den, beroa nola garraiatzen den piezan barrun, mikrostruktura ezberdinek sortzen die, orduan propietate ezberdinek, hoi dana ikerketa hundie da hoiteko goaindike. Ze gauza bada, zuk piezan zati bat erabatea fabrikatu edo beste erabatea fabrikatu, hor eragine dago. Eta orduan hoi dana aztertzen lana dago, bai. Beraz, iruditzen zaizu interesgarriena eta produktiboena ere bai? Bai, emaitzak lortzen. Bai, eta industriara transferibleena edo, baita iruditzen zait hoi dela, bai. Bai, ni galdera bat. Azkenen material horiek eta ze bezero edo ze herrialdetako izan hori gehiago ikerketa horiek, esan dezan, ze bezero izan die gehien eskatzen dienak edo herrialde batzu beste batzu baino gehiago? Printzipioz, pentsatuta dago material horrekin, azkenen molde, esan deten bezala, molde kiteko erabiltzen da, eta hoi, baina, ze bezero, ze hoia, eskutatik alde ditu. Aipatu dituzun bi enpresa horietako ibilbideak, hau da, zure ibilbide profesionalak, uste dezu edo nabaritzen duzu orain ikerketa munduan sartzerakoan edo nolabaiteko ze eragin positibo izan du? Bueno, dudigabe komertzial bezala indako lanak, bezerokin ukitzeko harremanan, ez da, ikerketa mundun
guk behintzat proiektutan eta asko harremana handia daukegu bezerokin. Eta, bueno, nik uste harreman hortan ja zerbait badakitela, ez? Bezerokin harremana eukitzeko garaien gauzak nolain. Eta beste esperientzitik ikerketa mundui baino gehiago, nik uste pertsonalki erakutsi zitela produkzio mundu ez zer dan. Mundu gorra dela baita, bai. Iritzi bat, galdera baina bai. Ezkenean aipatu duzu pixka bat zer dan ikerlaria izatea gazte bat entzat eta bar. Eta bat nator zurekin, nik uste baldintzak aldatu barra daude, benetan erakargarria egin nahi badegu, eta baita ere dago zeuen aldetik horrelako lan txiki bat egiteko ikusten dut. Gero alde hortatio divulgazioan ari gera. Eta iruditzen zait, nahi badegu dirua lortu eta jendea pixka bat bultzatze gauza guztia baik ezautu inbardola zer egiten dezuen. Eta momentu askotan, kostatu iten da, pixka bat zabaltzea gizarteari. Ez orduan ikusten dut bi lana daudela, eta hortan gu saiatzen gera pixka bat jende aurrean hori guztia zabaltzen. Baina bai, iruditzen zait, dedikazio gehiago eman barko litzaiokela instituzio bezala ez personalki. Ados, ni badakit ordizin jende asko egongo dela, ez dakina lorteken zer egiten dan. Eta oso lan garrantzitsua da. Eskerrik asko. Bueno, besterik ez bada, mila esker Amaia, zuritzaldeagatik. Gure hurrengo izlaria, Julen Mujika Agirre, mekanikan ingenieria, Mondragon Unibertsitatetik, mekanikan eta soldadura berezitasunean, eta bera kanpon lan egindu munduan zehar bai Iranen, Hegoko Erean, eta nagusiki, berak aipatuko diguna nagusiki izango da herrialde horietan ze harreman izan duen jendearekin eta nolako izan den. Berala nahi duzunean, Julen? Bai, arratsalde on danoi, eskerrik asko lehenbizi, aukera hau emateagatik. Ni Julen Mujika naiz, Beasaindarra, 37 urte, auzokoa, esaten den bezala, eta komentatu duen bezala Faustinok, ingenieritza ikasketak amaitu ondoren, hanpo enpresan hasteko aukera eman zidaten. Bertan 2007tik noa, eta pixka komentatzeko hanpon zer egiten dugun. Hanpon balbulak fabrikatzen ditugu, eta Idiazabalen dago hanpo kokatua, eta balbulak zerotik hasita fabrikatzen ditugu, eta gure bezeroak normalean ingenieritzak, bai refinerirako, gas naturala, minerirako, horietarako erabiltzen diren balbulak izaten dira. Balbula bat, azkar esplikatzeko eta simple esplikatzeko, egunero komunea juten zatenen goizen, iturri irikitzen dezuenen, da izten dezuenen, hori da balbula bat. Uraren pasoa itxi eta irikitzea. Kasu honetan, egiten ditugun balbulak zerbitzu desberdinetako izaten dira. Izan daiteke urentzako, edo lehen aipatu dudan bezala gas naturala pasatzeko, refineri baterako, petrokimika baterako, edo minerirako. Orduan, hemen ikusi ditzazkezue pixkat, ze balbula mota diren. Eskuan eraman ditzazkezun balbulak, edo 2-3 metroko balbulatzarrak, odi hortan dijon fluidoari pasoa iriki eta izteko. Orduan, ni 2007 hasi nintzen hanpon, orduztik proiektu koordinatzaile bezala ibili nintzen 7 urtetan zehar, bezeroekin kontaktuan egonez, eskuartean genitun pedido eta proiektuak aurrera eramanez, eta harreman hori eukiz bezero hauekin. 2016 urten, nire koordinatzailea etorri zitzaiten, ia urte batzuk lan berdina egiten, interesgarria, herrialde desberdinetako jendekin kontaktu neolako, eta proposatu zitzaiten herrialde berri bat. Kasu honetan, Iran. Nik proposatu zidanen, herrialde horretaz, mapan ejartzen ez nekin. Zuetako asko posiblea jakitea nik ez nekin. Nuntzeon, ez nolakoa zen herrialdea, pixkat aipatzeko herrialde buruz. Nik juna horretik ja dudaik ez neuken, juna inula, izugarrizko aukera irutu zitzaiten, pertsonalki eta profesionalki, eta pikin bat hori kontatuko izuet kasu honetan. Iran izugarrizko herrialde handia da, 90 milioi biztanle ditu,
justu bai Irak, Turkia, bestaldetik Turkmenistan, Afganistan eta Pakistan ditu. Izen nahiko ezagunek, gerra eta olako kontu ezentaz. Iparraldean Kaspioko itsasoa dauka eta hegoaldean Golfo Persikoa. Beraz, Iran bera herrialde oso potentea da, kasu honetan gure lanerako, azkenean gas eta petroleo asko du, orduan proiektu asko ditu bertan, eta proiektu hietako gure balulak behar izaten dituzte bertako bezerok. Orduan, helburue Iranea jutea zen, bertan sare komertzial bat iriki, bertako bezeroi, gure balulak saldu alizateko. Orduan, han aterrizatu nintzen, berriz ere ezer jakin gabe herrialdeetaz, eta ikusten dezuen bezala, Teheran hiriburua iritsi nintzen. 10 milioi biztanle, behasain digatea ezkeo, pikin bat handie, ez? Eta, kontrastea izugarri, iritsi bezain pronto, herrialdea bea, gobernu erligiosa dauke, ni pentsatzen nuen hemen jende itxie izango da, erligioa da beraien legea, jarraitu barrekoa, eta berza aurkitzen deten, ez? Eta iritsi bezain pronto, justu kontrakoa. Jendea izugarri irikie, jatorra, lehenengo minututik etxeko atea irikitzen dizue, literala, bertako irikitzen dizuela, eta antxe sartu nintzen, orduan sentitu nintzela, itxien nintzena, ez beraiek. Eta izugarrizko esperientzie, profesionalki eta pertsonalki. Profesionalki azkenen, lan mundu hortan komertzial gisa, Maia komentatu duen bezala, bai bezerokin kontaktun, bakarrik, ez da horren urruti, baina aldi beren urruti, ez? Gero lanegunek ere desberdinek, osteguna eta ostirala jai, larumata igandea eta ostegun, eta asteazken arte lana, enpresako laguntza behar dezu, ordutegi desberdintasune. Zeinbait gauza, egunerokon afektatzen dizuna, ez da? Eta bestalde baita, bertan ikusi nun, herrialde handi bat, nun dano pentsatu dezakezu igual desertu, eta olako kontu bero handie, eta olako egoerak eman daizkela, ez? Eta justu, kontrakoa, iparraldean aipatu dizuten bezala, Kaspioko itsasotik hasten zea, eta menditxu, hemengo mendi baino asko zaundigok, 4.000, 5.000 metroko mendik, Euskal Herrin oso antzekoa, dauzken mendi berdetxukatik, eta hori bai, Teheran bea ere, 1.500 metrora daun hiri bat. Atzeko mendi horiek ikusten dituzuena, horiek, 3.500 metro. Mendi txindokia jutea bezala, hori, 5-6 bat ordu gora iotzeko. Eta gero hegoaldeara jaiztezean einen, orduan ja bai dela herrialde bat, desertua, beroa, hor bai gehiago daola. Naiz eta 4 urtaro izan, herrialde oso berezia eta aberasgarrie. Persepolis beha sonatuko izuela pentsatzen dut, bertan dago, familien bisitare izan nun, beraiekin herrialdea ezagutzeko aukera paregabea, aipatu izuten bezala, profesionalki eta pertsonalki, izugarrizko esperientzie. Jendetza ugari ezagutu, herrialde desberdinetako jendea, behasaindarrak ebaian, Jon Urbina, ezagutuko zuetakon batzuk, urarean urte esente hijo, haren ibaino gehiago kontauko, seguramente, hasi que besta bateako apunta doik ez bere izena. Eta 2 urte igaro nitunan, esan bezala, profesionalki, izugarrizko aukera ditun herrialde bat guretzako, 2 urtetan asko ikasi nun, ja esaten dana truko hartuta baita, nola funtzionatzen zituen gauzak, kulturalki nahiko antzeko gea, baina lan aikeko moduk eta ezagutu, eta negozio hori egiteko modue aurkitu, ez? Eta 2 urte pasazienen, estatu batutan dakizuen bezala Trump jarri zen presidente, eta herrialdeko jendea oso jatorra da, eta bat eta beste, baina gerra politikoa deritzon hori aplikatu eta santzioa jarri zituen berriz herrialde hortan. Zer die santziok? Ezin ditugula gure balulak saldu herri hortan. Orduan, nire koordinatzaileek deia egin, eta behize etxea hueltan. 2 urte oso interesgarri, eta behin bueltatutakon,
berriz ere, gogo hori, ez? Bertan gelditu, kanpora jun, eta kasu horretan, Hego Korea juteko aukera eman zidaten. 2019-tik 2021 batera izan naiz bertan bizitzen, nire bikotekin, behasengo ez, bilbotarra, baina, hori batea bertan izan geha bizitzen. Eta, kasu horretan, lan berdina egitera, ez? Azkenen Hego Korea, dakizuen bezala, bai Japon, Txinan ingurun dagon herrialde bada, bertan, adibidez, txoke kulturala oso handia izan zen, iritsi ginenean, sare komertzial bat sortu barren neon, baino ez zerotik, baizik eta aurretik landutako zerbait zen. Eta, niretzako erronka handi bat baita. Hego Koreak 56 milioi biztanle ditu, gutxi gora bera, Espainiaren tamainu, esan dezagun, eta ikusi genuna izan zen herrialde oso aurreratua. 1950 urtean gerra zibil bat izan zuten, iparraldekok eta hegoaldekok, eta hor banatu ziren, eta iparraldekok jarraitzen duten bezala, baina hegoaldekok urte oso gutxian, 50-60 urten, izugarrizko evoluzioa izan dute. Teknologikoki, hirie, hemen ikusten dezuen hiria hau Seul da, berriz ere hori. 10 milioi biztanle, pixkat irikiezkeo beste 5-6 milioi gehiago, eta infrastruktura izugarrik, transporte publikoa, oso abantzatu edana, honekin konparatuta, eta orduan, bai elektronikaldetik, ibilgailuen fabrikazion, oso aurreratutako herrialde bat, potentzia mundial bat esan dezakegu. Gure negozioari dagokionez, ingenieritza asko daude bertan, labur esplikatuz, ingenieritza horiek azkenan egiten dutena da, herrialde desberdinetan dauden proiektuak, ez dauka zertan Korean izan barrik, herrialde desberdinetan dauden proiektuak, bai refineriak edo gas naturaleko plantak, beraiek diseinatu egiten dituzte, eta materiala erosten dute. Eta material horietako batzu, balbulak dira. Orduan, Seulen bertan, 6-7 ingenieritza potolo daude. Espaini baten begiratzen baldin badezu, potentea bat. Europan zehar begiratzen baldin badezu, agian herrialde bakoitzek dauka bat edo bi. Eta han bertan, hirian bertan, 6-7 ingenieritza oso potentek, eta orduan, hanporentzako izugarrizko aukera. Bestalde, baita barkuak egiten dituzte. Hemen nik behin beste entzun izan dut, Bilbon nola egiten zituzten barkuak. Kasu honetan, barku hauek dira gasa transportatzeko. Gasa estado gaseosoan dago, izugarrizko volumena dauka, eta azuk barkuan estado likidoan sartzen duzu. Orduan, transportatzen duzu herrialde batetik bestera. Gaur egun izaten nahi gehan gasan arazo hauek, olako barkutan transportatzen die. Zuri etortzen zaizu bai Katarretik, bai Errusiatik, bai Estatu Batutatik, barkua, gasa egoera likidoan iristen zaizu, eta zuk zure herrialdean duzun planta horretara konektatzen da, eta behin gasa horrea pasatzen doren, herrialde guztian pasatzen da. Orduan, hiri batzu dira. Hiri izugarriak olako barkoa egiteko. Eta daude 3 enpresa, 3 hiri erraldoi, komentatu nahike nola leheno zituen autobusak ospitalean barruan ibiltzeko, barruan ere, enpresan bertan, bai autobusak, bai motoak barruan, hiri erraldoi batzuk. Oso impresionantea ikusteko. Hori lanai dagokionez, bestelare, pertsonalki, izugarri bete digun herrialde bat izan da, oso desberdina kulturalki, pentsatzen genuen, aurreratutako herrialde bat izan da, seguramente, erresa izango zaigu bertan bizitzea. Neskalaguna aurretik beste herrialde batetan bizi izana, Nigerian, behin Bartzelonan, eta bio batera utza junda, nik Iraneko esperientziarekin ez denun, hau, zai ez da izango. Asko kostatu ditzaigun. Korearrak, kulturalki oso desberdina gara, oso itxiak dira, atzerritarrekiko. Iran baten, naiz eta ingelesez ez jakin, komunikatzen saiatzen diren bezala, hemen ez dute zer jakin nahi. Nik inglesa gaizki hitz egiteko,
hobez hitzeitea. Nei gertura bezkeo, ez, nereana ez etorri. Orduan, alderdi hortatik, asko kostatu zitzaigun, herrialdera itea. Egia da, hiri bezala, herrialde bezala, aukera asko ematen ditula. Ni Arakinen semea izan da, Aragie jandeten hobena. Kulturalki, pertsona itxik die, baino jana eta erari eta arten sartzen danen, oike irik iten die, eta egia esan, gauza asko ikasitugu, esperientzi oso onak izan ditugu bertako jendekin, bai atzerritarrakin, eta eta hau aipatzeko, K-popa, garai baten Backstreet Boys da Spice Girls da izaten genitun hemen, K-pop hau ere oso garrantzitsue bilakatu da, herrialde horretako, eta munduan zehar oso ezaguna da. Aipatzeko ikasketa gu lanera junginen, enpresa bidalita, baina jendea ezagutu gendun koreanoa ikastea juntzena bertara, K-popa gustatu zitzaiolako. Ikusten duzu ez, jendea nola ibiltzen da, nola moitzen dan mundu mailan zehar. Koreaz gain ere, Japoneko merkatua eramateko lana nuen, bertan gertu izan da, eta bertara bisitatzeko ere aukera desente izan nitun. Kulturalki oso antzekoak, baina desberdinak, herrialde izugarria, bai ingenieritzaletik profesionalki eta pertsonalki, herrialde oso polita ikusteko jana baita negarriteko horietakoa. Eta egia esan, bi urte pasa ondoren bertan, itzultzeko momentu iritsi izan, 2021 baten, eta geroztik hemen dinabile, batipat Ego Korea eta Japoneko merkatuak eramaten, hanpotik, idea zabaletik. Eta, bueltan, txoke handie ez. Azkenen, juteakon txoke handie izan zen, egia da, danea 2 urte Iranen, beste 2 Korean, urtek die, batipat Korean distantzikatik, ordu diferentzikatik, ez da batere erresa. Baina, behin hango haiten zeanen, bueltatu ezkeo, txokatu iten du. Alare, hemen familie, launek gertu ditugu, eta, gustora garela esan marko dugu, eta zeineaki, etorkizun baten behize kanpoa jungo gano ez. Orduan, behin bueltautakon, nik, hausnarketa batzuk inditut ez. Ni 31 urtekin jo nintzen kanpoa, normalen, esan dezaun, bizitza honetan, igual unibertsitateak amaitu eta gero jutentzea kanpoa, eukitzen dezu esperientzioi, eta behize bueltan etortzen za, ez? Esan dezaun, el ABC de la vida esaten dana, ez? Ikasketak inditut, eukidetau, bueltatzen naiz, familie, bestea, eta, nik, norbait baldin badezu ingurun aukera idaukena kanpoa juteko, ez da hautzaino jumarrik, gertu gore badare makinat herrialde juteko, etxetik ateatzeko, gure konfort zonatik ateatzeko, eta esperentzik eukitzeko, ez? Azkenen, hau oso polite da, dano gare, hemen gustua bizitzen, ni lehenengoa, jana, natura, herri politek, hiri politek, eta bizimaia oso onakin, baina, kanpoa juten zanene, irik iten dizkizu begik, ez? Nik uste dut oso aberasgarri dela, pertsonalki asko eman daikelako, eta, ikusi dezakezu baita, bizitzeko modu desberdinek daudela, ez? Ez daula patroi bat jarraitu barra beti, eta guri olako esperientzik eukita, hori eman digu, ez? Asi que hoxe, espero nire esperientzik eta guztau izatea, eta, bakarren batek dudan bat edo galdera badalin baduke, lasai galdetu, eta asko luzatzen bagea, zerbeza bat hartzen kontako izu, bale? Eskerrik asko. Nik lehenengo komentario bat bai, 3 diapositibekin 18 minutu hitz egiteak, nire ustez merito handia du. Balbula saltzeak faiatzen baldin badizu, monologista lana agian hartu dezakezu. Nire ustez gaurko saio honek urtetan zehar badu bertute hau, edo abantai hau, 2
Hitzaldi akademiko oso interesgarriak izan ditugu, eta nasketa hau da enpresa bateko esperientziatik emandako hitzaldia, uneri egia esan da, kombinazioa ikaragarri gustatzen zait, eta zorionak iruro izen ere ustez, oso polita izan da. Galderarik badezuei Julenentzat? Nik bestalde batetik esan behar dizut, nik galderak apuntatzen ari nintzen, eta apuntatu ondoren erantzun egiten zen dituen. Orduan, hori ere bertute bat izango da. Gauza asko gelitu zaizki kontatzeko, azkenen 18 minututan, hiru diapositiba bakarrik ziren, baina bai, kontatzeko gauza asko. Ez dudarik. Baina gauza bat, pixka bat horrela gelditu dena da, esan dezu 2 urte egon zinela Iranen, Trump sartu zela Estatu Batuetan presidente, eta orduan santzioa jarri zituztela. Baina nik ulertzen ez dudan hasiera batean da, Trump presidente jartzeak nola afektatzen dio adibidez Europar Batasunari santzio horietan. Bai, azkenen santzio horiek jartzen Europar Batasunai afektatu egiten dio ez zuzenen, baina adibidez olako herrialde baten dituzun aukerak hemengo enpresa desberdinek, gu kasu honetan balula gai galako saltzen, baina material asko saldu dezakezu herrialde horta ez soili balulak. Orduan, janarekin baita, azkenen jartzen baldin baizue santzio bat, ezin dezu urdai azpiko eraman hautza. Azkenen indirektamente afektatu egiten dizu. Adibide berdine da Rusian pasatzen nahi da, Rusia noaintxe bertan, azkenen nola gerra hori sortu dan Ukranian, Rusia bera ere santziopen dago. Guk ezin dugu hain Rusia ezer saldu, eta gu bezala beste askok ezin dute saldu gehi. Eta, Trump sartu arte izan zen, hor Obama zeon garai horretan intzuten akordio nuklearra, azkenean, eskusatu, nik ezagite eskusadan edo zer dan, baina, nik uste gerra politikoa dela gehiago, baina, eskusatzen dira esanez, jende honek, aiatolak die, horko nausik, azkenen armamentu nuklearra iteko, sortzen nahi diela, eta hortan basatzen die santzio hauek ipintzeko. Beste galderarik? Aber, Julen, azken aldi honetan, Iranen hor gertatu dien gora bera horiek, beloa gaizkira eman zutelako neska horren, eriotza eta abar, horren arabera, kultura pixka bat ezagutzen dugu, baina unibertsitateen ikerketa munduan gizonezkoak eta emakumezkoak ze alde dago. Nik egia da, azkenen gonbidau ziatenen honea etortzea, ni ikerketan ez dintzen ikusten, ez? Nik ikerketa mundui asko ez dakit, nik dakitena da, ikasketa mundun, bai unibertsitateetan, nik berdine pentsatzen nuen, hemen emakuma gutxi ongo die, edo neska gutxi ongo die, gehiena gizonezko izango da, eta justu kontrakoa, ikusi nuna izan zen bat-bat irian, egia da iritik kanpo bizitza asko aldatzen dela, hemen bezala, ez? Azkenen, baina irian ikusten nuna zen, jende pila batek zitula unibertsitateko ikasketak, bai mutil eta bai neska, eta neskak ere, lanean gero ikusten zenitun. Hemen bezala eta munduko beste zen lekutan bezala, baldintza desberdinetan. Beti ere gizonezkoa gainetik, ez? Baina, aipatuko nuke puntu bat, ez den luzau nahi, igual gehi luzatzea da, baina kanpotik ikusten, pentsatzen duzu, izango dela hori, herrialde erlijioso bat. Nik 100 pertsona ezautu baldin manitun, 98 ez zuen ez jakin nahi erlijiotaz. Kalendaun lege bada, gizonezkok belaunik ezin dugu gutxi, eta emakumezkok zer esanez, beloa eman barraukezu, ipurdi ezin dezu markau, petxuk ezta, eta, kalen hoi bete barra dukezu. Ez da alkoholik, ez da tabernaik, kafeteri bai, baina hortik aurrea gutxi. Baina eska, 1918 inposau zan hau. Jende mundu ikusi indo, jende baki zer daun kanpon, eta jendek ez doi jarraitu nahi. Orduan, ze pasatzea? Bilatzen dezu, esan dezaun, horrez daukezun hori, bilatzen dezu etxetan. Bizitza pribatun, orduan, ez zaukezuna kanpon,
etxen sartzen zera. Eta nik hor esperientzik eukitut, iraniarra asko ezautu ditut, bertako, familik, eta etxen sartzen zeanen, hor hemen bezala, nik hemen bezala ikusten hon, han ez da gizonak ekarri lotu jazu, eta ez, han parez pare, eta hor ikustezu ez, hango jendek ez tola ez jakinai, nik ezautu nituna behintzat, ez zuela ez jakinai. Eta tamalez, neska honena pasatzen nahi dana, bai belona eta ikeragarri da. Egi da, nik handaren lagunek eta esaten diate, aurra dijola eta ez duela gelditu nahi ez. Azkenen ni bertane honene izaten ziren zenbait manifestazio eta hoi, eta ikusten zenun. Bertako jendeke askatasun hori nahi zola. Orduan, bueno, tristea da, barka puntu bat aipatzearen, asko gelditu zaigondatzeko eta batipat herrialdetaz ez. Askotan ez gea konstiente ze askatasun, moitzeko ze askatasun daukeun, Iranen bizi baldin mazera iraniarra izan da, eta herrialdetik atean nahi baldin badezu, 2 edo 3 herrialde dituzu, bisadoa ez dizuna eskatzen. Turkia, eta ustet ez bana boker Tailandia edo olakon bat. Beste guztitako bisadoa behar dezu. Bisadoa zer da, ez da, gu bezala, Japonean ijo eta bisadoa aplikatzen dut. 5 minutun aplikau, 20 euro ordaindu eta bisadoa, ez. Han jun barra aukezu, abertze herrialdea da nahi zujun. Espainia, bale. Espainiko enbajada. Txanda hartu. Entrevistain. Zertazoatz, klaro. Orduan, entrevistaiteakon, ez ditu ebeidatzen zertazoatzen bakarrik. Zen badiru daukezu. Dana beidatzen dizue, baloratzeko, honea zato zen oporreta, honea zato zen hemen gelditzea, handi galdeiteko. Nivel oita, orduan, bertako diru ere riala da. Ni haietu nintzenen, adibide bezala, txampona balore bat entzeon, eta nik aldein nunen, ustet galdu zola 5 aldiz edo 6 aldiz bere balorea. Hau da, 100 euro baldin manitun rialetan, 20 neon atean nintzen. Orduan, horrek izegoraizko impactoa dauke. Eta gaur egun daun jendea, herrialdetik ezin duen atea. Ez dauzkelako baliabide ekonomiko nahikoa, beste herrialde batea juteko. Eta ez kanpoa bizitzea juteko, baizik eta bisitatzeko. Eta orduan, bueno, nahi tristea iruditzen zait, ze azkenen sufritzen duna beti, herritarra da, ez hor gorandarenak. Bale, beste galderarik? Nik bukatzeko galdera tekniko bat, kuriosidadea da, okerrez banago ulertu dizudanagatik, ze apuntatu dut, eta gero erantzun egin dezu, Iranen egiten zen dituzten balbulak petroleon aldekoak izango ziren, oleoduktoak, eta egiteko bentsatzen dut. Eta Seulekoak, Koreakoak, gaseroentzat, ez da, barkoentzat. Eta ez, galdera da, zeintzuk dira handiagoak, hoxe, kuriosidade hutsa da, handiagoak. Bai, hori da kapazia handiagoko, edo, dimensio aldetik edo. Bueno, azkenen dimentsioa ez da markatzen ez da ze planta tipo dan. Osa, planta diferentetan, eukideik ezu tamaino handiko balulak, bale? Handienak esan. Bai, barkukok, noski, dimentsiokatik, barku beak dauken dimentsiokatik, olako balulea zen dut sartu. Azkenen balbula tuberin dimentsion araberakoa da. Orduan, barku baten dituzuk, 2-3 pulgadako tuberi bat. Hau da, 60 pulgadako tuberi bat. Barrun sartu zinezke, 2 metroko pasoa dauke horrek. Orduan, nahiko nuke behizea aipau, Iranen baizala bertako proiektuta saltzeko merkatu bat, nun bertan egon martzinen, proiektu bertan zeuden. Barkatu 60 pulgada okerrez banago metro eta erdi inguru? Bai, pixa gehiago. Hor, ikusten bazue, hau barrun sartzeko mundau, hor. Eta Ego Korean bitarten, desberdintasune da, bertako proiektu baino gehiago, Espaini baten bezala, zuk hemen ez dituzu proiektu asko nun planta badaugezun. Badaude plantak Espainin, Bilbon, Galizin, Huelban, plantak badaude regasifikadorak, gasa etortzen danen pasatzeko, baina Korean gehiozan atzerriko proiektutako. Bertako ingenieritzak
lortzen zituzten proiektuk, lortzen dituzte, herrialde ezberdinetan. Arabia Saudi baten, Venezuela baten, Rusi baten, Polonia baten. Orduan, proiektu horiek herrialde ezberdin baten daude kokauta, baina beraiek Koreatik lantzen dituzte proiektu horiek. Ingenieritza eta erosketa inda. Hoi da, pixkat. Ba, mi esker, Julen, zure itzaldiagatik eta zure azalpenengatik. Nik bukaerarako, nire bukaerarako eskertuko nitzuke beste txalo zaparra da, hiru izlarientzat, bai Naike, Amaia eta Julenentzat uste dut, saio oso interesgarria egin dutela. Eta orain, Lemniskatako jefaturari pasatuko digu berrizitza, azken azalpenak emateko, urrengo saioa eta. Urrengo saioa neuk esango dut? Eskerrik asko. Txema Pitarkek itzeingo du urrengo ostiralean nanoteknologiari buruz, bera Donostiako fizikako zentruan ikerketa lerro baten zuzendaria dela badakit, eta uste dut oso interesgarri izango dela. Eta mila esker zuei guregan etortzeagatik.